Durangoko azokak ohiko formatua berreskuratu du aurten urtebiko edizio ezoikoen ostean, hilaren 7an zabaldu zituen ateak igande gauean itxi aurretik eta Gerediaga elkarteak egun hauetan bizi izandakoaren balorazioa eman du jakitera. Elkargunea berreskuratu izana ospatu dute batez ere bata salmentak historikoak izan direla, hala poza agertu dute erakusmaien atzean lanean egon diren saltzaileek ere. 57. edizioko Durangoko azokako bostegunak oso jendetsuak eta gironekoak izan dira landako gunean eta baita azokako guneetan ere. Gainera, ikasle goizak eta gazte estandak izan duen erantzunarekin pozik agertu da azoka. Arratsaldeon, Gerediagaren esanetan eztanda egin du azokak edizionetan, bisitari, salmenta eta giroari dagokionez. Gehiago jakiteko Inigo Esposito Gerediaga elkarteko kidearekin egin dugu gaur konexioa entzun. Esan aurre ikuspenak beteta eta pozik gaude. Azokako 57. edizionen balorazio positibo bat egiten dugu. Urte bi ezoikoak izan dira. Eta urten kulturaren plazak ohiko formatua berreskuratu du eta 5 eguneko estanda bat bizi izan dugu Durangon. Ospatzeko urtia izan da, berriz elkartzekoa, kulturaren plazai berriro ere bizi eman dio eta giro hori egunero sumatu dugu azokan eta oso eskertuta gaude. Eguerdiko magazinean Idur Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusia izan dugu gonbidatu nagusi gisa eta berak halaxe iritzi dio Durangoko 57. liburu eta disko azokari. Esan aurten ez naiz asko ibili, asteazkenean izan nintzen, baina lan kontuekin lotuta ibili nintzen, orduan ikusmiran ibiltzeko nahi baina denbora gutxiagorekin. Baina, entzun dudanez, ikusi dudanez, etxekoak ere izan dira eta jendetza, giro ederra, eta gainera espazio bat berreskuratzearen sentsazioa, pandemia osteko aje luze honetan, berriro ere jendetsu eta plazan bagarela adierazteko gogoz nik uste dut. Gai zaldatuta beste 40 gorpuzkin aurkitu dituzte Urduñako espetxe frankistan. Egin dituzten desobiratzeek jarraipena eman diote 2014an. Hilerri horretan bertan hasitako lanari, orduan 14 biktimaren gorpuzkiak erreskatatu zituzten udalerri horretako kontzentrazio esparruan eta ondorengo espetxean hil ziren presoak erreskatatzeko eta identifikatzen saiatzeko. Hil zirenetik igarotako denborak identifikazioa zailtzen badu ere, Jaurlaritzak frankismoaren biktimak identifikatzeko programa bat du zabalik, Gogora institutuaren bitartez. Institutuak kontaktua du Urduñako espetxe frankistako biktimen 36 familiarekin eta 17 DNA laginditu dagoeneko. Desobiratze lanei esker, Bizkaiko hirian dagoen espetxe frankistaren 40 biktima aurkitu dituzte jadanik. Guztira, kalkuluen arabera, 225 pertsona hil ziren lehenengo kontzentrazio esparru batean eta gero espetxe batean. Gizartarloko beste gai batzuei helduta, 5. egunez, Donostia ospitalaren aurrean elkarretaratzea egin dute Donostialdeko ESIaren zerbitzu buruek, beren karguetatik kendu zituzten arduradun medikoak berriro har ditzatela eta osasun sailak beren iritzia kontuan har dezala eskatzeko, hala ere oraingoz ez dute deirik jaso. Legebiltzarreko osasun batzordera sartu aurretik kazetariek gai honen inguruan galdetu diote Gotzone Sagardui osasun sailburuari, baina ez dute erantzunik jaso. Legebiltzarrean aldiz, Osakidetzan euskararen erabilera normalizatzeko plan aurkeztu du gaur Gotzone Sagarduik eta agerraldian Donostialdeko ESIaren egoerari buruzko informazioa emateko prest dagoela berretsi du. Aipamen batzuk eman direnez Donostialdea ESIaren inguruan, esatea nik neuk agerraldia eskatua daukadala, horri buruz hitz egiteko eta orain artean egin izan doan bezala egin biltzar honek deitzen nauenean etorriko naiz dela emateko behar diren azalpen guztiak. Orain artean egindan bezala. Talderen batek esan du era bideekin hitz egin beharra nuela, talde horrek
epek konkretuan, beti esaten du lehenago han hitz egiten dudala, lehenago hemen hitz egin behar dudala, baina han hitz egin zin, hemen hitz egin berdin antzeko emaitzaz, zenik esaten dudana gutxi entzuten du talde horrek. Hitz egin du ordea Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria, gaur esan duenez, antolaketa aldaketak egitera behartzen du Osakidetzak une honetan bizi duen hazkunde krisiak, entzun. Si hablamos de una máxima joya de la corona, es Osakidetza. ¿Por qué? Lo hemos comprobado en pandemia. La salud nos iguala a todas y a todos. Es posible que todos los hospitales cuenten con las mismas unidades hospitalarias, o en un país de 2.100.000 habitantes hay que interpretar lo que es trabajar en red para garantizar a toda la ciudadanía los mejores cuidados, las mejores atenciones posibles. Espainiako Diputatuen Kongresuko Berdintasun Batzordean translegearen inguruko zuzenketak eztabaidatuko dituzte gaur arratsaldean. Gaurkoz ez dago akordiorik gai honen inguruan. Espainiako gobernua sustengatzen duten PSOE eta Unidas Podemos taldeen artean. Adingabeen autodeterminazio eskubideak eragin du koaliziokideen arteko arrakala, izan ere 12 urtetik 16 urtera bitarteko adin txikikoek sexualdatzeko baimen judiziala behar izatea nahi dute. Sozialistek onartutako lege aurre proiektuaren arabera ordea, adingabeek eurek eska dezakete aldaketa epaile baten onespenik gabe. Gainera, sexualdaketa lehengoratzeko onespen judiziala behar izatea ere eskatzen dute sozialistek. Itxura zitekeena da sozialisten zuzenketak Alderdi Popularraren babesarekin aurrera ateratzea. PP adingabeen autodeterminazioa mugatzearen alde agertu da, nahiz eta ez duen testua osorik babesteko asmorik agertu. Eta nazioartean egoerak mereziko balu hauteskunde orokorrak aurreratzeko aukeraz mintzatu da Dina Boluarte Peruko presidentea. Malkartsua izan dira haren izendapenaren lehen egunak, 5 egun besterik ez dira igaro kargu hartu zuenetik, eta herrialdeko hauteskunde orokorrak aurreratzea proposatu du 2024ko apirilera hain zuzen ere. Datozen egunetan bidaliko dio lege proiektua Peruko Kongresuari akordio bat lortzeko. Berez, 2026 arte goberna dezake Boluarte, orduan amaituko baita Pedro Castillo presidentea izan denak hasi zuen agintaldia. Bukatu da Durangoko liburu eta disko azokaren 57. edizioa eta antolatzaileek balorazio positiboa egin dute. Aiara de Urreta. Kultur estanda izan da Durangoko azoka. Durangon kulturaren plazari berriro ere bizia emateko giroa egon da. Izan ere aurreikuspenak beteta eta pozik amaitutzat eman dute 57. Durangoko azoka. 2 urteren ostean azokak aurrez aurreko eta murrizketarik gabeko formatua berreskuratu du. Hala, Gerediaga elkarteak adierazi duenez, ospatzeko urtea izan da aurtengoa. Oro har, pandemia aurreko salmenta volumena berreskuratu du azokak gainera, eta 5 egunak oso jendetsuak izan direnez, denda digitalaren erosketak nabarmen jaitsi dira aurreko edizioarekin alderatuta. Gaurtik aurrera halaber, azokak herriz-herri jarraituko du zu non handa ekimenari esker, eta Euskal Herriko 122 saltokitan azokako literatur nobedadeak eskuratzeko aukera egongo da. Aurte lehenengo aldiz gainera sortzaileek liburu aurkezpenak egingo dituzte 55 dendatan. Eta hurrengo data 58. Durangoko azoka abenduaren 6tik 11 ospatuko da Durangon. Direla diote xoriek esan zer kanta egin dizuten zein gertu gauden sentitzen alden amaiurren hori diote baikorrin ere
lotuta. Zure zaurian irea da, ta kantu hau biona. Azokaren bueltakoak horrela datorren edizioaren zain, beste kontu bat aipatu dugunez, 5. egunez Donostia ospitalaren aurrean elkarretaratzea egin dute Donostialdeko esiaren zerbitzu buruek, beren karguetatik kendu dituzten arduradun medikoak berriro arditzatela eta osasun sailak beren iritzia kontuan ardezala eskatzeko. Oraingoz, ez dute deirik jaso, Aiara Durreta. Osakidetzak Donostiako esiko zerbitzu burua kargugabetu izana zerezana eman du. Osakidetza krisi betean dago. Osasun langileek eta herritarrek Jaurlaritzaren eta Osakidetzaren kudeaketa salatu dute eta kargugabetu zituzten eta euren dimisioa aurkeztu zuten langileak euren postuetara itzultzea eskatu dute. Egoera kezkagarria dela ohartarazi dute eta horrek eragin zuzena du langile eta herritarren mobilizazioetan. Izan ere, Osakidetzaren eredu vertikala kezkatzen die langilei. Osasun sailari erabakitzeko gaitasuna aitortu arren beharginek uste dute erabakitzeko gaitasuna izan beharko luketela. Gainera, Osakidetzako langileen behin-behinekotasuna ere kritikatu dute. Feliz Zubia, Donostiako ziuko burua. Baina iruditzen zaigu egoera kezkagarria dela eta horregatik ari gara mugitzen. Osakidetzaren eredu vertikalak asko kezkatzen gaituela. Eredu aldatu beharra dago. Noski ardura duenak erabakitzeko ahalmena ere behar duela. Eta onartzen diogu gaitasun hori eta gainera osasun sailari eta Osakidetzari horretarako gaitasuna duela eta behar duela eta erabakitzeko ahalmena beraiena dela. Baina horrekin batera gure iritzi ere kontuan hartu behar dutela iruditzen zaigu, ze pazientearen aldamenean gaudenak geu gara eta gure iritzia kontuan hartu gabe gaizki goazela iruditzen zaigu. Osakidetzaren pertsonal politikak ere kezkatzen gaitu. Ezin da inbesteko behin-behinekotasuna izan, langileok tratu hobea behar dugu, eta hori alez baldin bada horrek ere kalitateari eragiten dio, ez? Eta 3 printzipio hauek kontuan hartuta, iruditzen zaigu arazo ez dela Donostian fokalizatu behar. Osasun sistema guztiak duen arazo bada, urtetatik datorren arazo bada, eta hau ez da berehalakoan konponduko, eta gu formula magikorik ez dugu. Baina lanean gabiltzan profesionalak albora utzita, gaizki joango da. Eusko Legebiltzarreko osasun batzordean izan da gaur Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako osasun sailburua. Osakidetzan abian jarri duten euskararen erabilera normalizatzeko 3. planaren nondik norakoak azaltzeko. Osakidetzako administrazio kontseiluak urte hasieran onartu zuen plana eta 2028 arte iraungo du. Euskara planak 3 printzipio osagarri ditu. Pertsonen hizkuntza eskubideak errespetatzea, enpatia erakustea eta erabiltzailearen hitsan komunikatzea zerbitzuaren kalitatearen berme gisa eta progresibotasuna helburuak finkatzeko orduan. Elak, Labek eta Esteilasek abenduaren 14ko mobilizazioetan parte hartzeko eskatu diete hezkuntzako langilei aldarrikapen guztien berri emateko eta hezkuntza lege aurre proiektuarekiko desadostasuna erakusteko mobilizazio eta greba dinamika bat antolatua dute sindikatuek. Dinamika horren baitan joan den azaroaren 30ean mobilizazioak egin zituzten eta beraien esanetan langileen 60% bat egin zuten grebarekin.
Labek Jokin Bildarratzen hezkuntza sailari exijitu dio jangelen aldeko benetako apustua egitea, lehenbailen bertako langileen ordezkariak elkarrizketa mahai batera deitzea eskatu dute. Bildarratzen hezkuntza sailari exijitzen dio jangelen aldeko benetako apustua egin dezala. Eta lehenbailen jangelako langileen ordezkariak elkarrizketa mahai batera dei ditzala. Lab sindikatuak, azken urteotan, jendaurrean salatu egin du jangela publikoak arautzen dituen 2000ko martxoaren 22ko agindua eta jangelarion funtzionamenduari buruz hezkuntza eta zerbitzuen sailburuordearen zirkularra aldatzeko premia. Baina Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuak eta Xabier Aizpurua sailburuordeak bi araudi horiek negoziatzeari uko egin diote. Jangela seguro eta kalitatezkoak nahi ditugu, bai langileentzat, bai ikasleentzat, eta horretarako ezinbestekoa da hezkuntza sailak baliabide gehiago ematea. Lab sindikatuak sailari hainbat proposamen aurkeztu dizkio hainbat formularekin, egoera horri irtenbidea emateko. Baina denak baztertu ditu. Hau esanda, Lab sindikatuak Jokin Bildarratzen hezkuntza sailari exijitzen dio jangelen aldeko benetako apustua egin dezala. Eta lehenbailen dei ditzala langileen ordezkariak elkarrizketa mahai batera. Bestalde, Mercedes-Benzek baieztatu du Gasteizko lantegian ibilgailu elektrikoak ekoitziko dituela 2025-tik aurrera. Irailean aurreratu zien albistea Emilio Titos, Gasteizko plantako zuzendariak bere azpitik dauden 200 arduraduni eta gaur iritsi da Alemaniako multinazionalaren baieztapen ofiziala. Ehunka lagunek manifestazioa egin zuten atzo Durangon, giza eskubideen nazioarteko egunaren karietara, etxerako bidean oztoporik ez, gradu erregresiorik ez lelopean sarek deituta. Urtarrilaren 7irako bestalde deitutako manifestazioaren atarian, sare herritarrak Gabonetan ere mobilizatzeko deia egin du. Plataformak azaldu du euskal presoek salbuespenezko neurriak jasaten dituztela oraindik ere eta gradu progresioei eusteko eskatu du. Abenduaren 24an manifestazio bat egingo dute Gasteizen eta abenduaren 31an mobilizazio bana abiatuko dute Basauriko eta Martuteneko espetxetatik. Gaiz aldatuta gaurtik aurrera Gasteizen hiri autobusak doakoak izango dira 12 urte zazpikoentzat ikusi. 12 urte zazpikoentzat garraio publikoa doakoa izango da Gasteizen. Gasteiz da Euskadin neurri hau onartu duen hiriburu bakarra. Gasteizko alkateak, Gorka Hurtaranek, garraio publikoen deskontuen eztabaida zizenetik bere proposamena izan zen 12 urte zazpikoentzat doakoa izatea.
Eusko Jaurlaritzara eraman zuen proposamena EH Bilduk eta etzen onartu. Soilik aurrera eraman zituzten garraioko deskontuak urtearen amaierara arte. Era berean Bizkaiko batzar nagusietan doakotasunaren inguruan eztabaidatu zen baita ere. EH Bilduk berriz eraman zuen proposamena eta berriz ukatu zuten. Gauza korrela, Euskadin soilik Gasteizen 12 urte zazpiko umeek bidaiatuko dute dohainik garraio publikoan. Izan ere, Gasteizko udalak 2023ko aurrekontuetan aurreikusi dituzte deskontu hauek, baita doakotasuna ere, eta aurrera eraman dute proposamena. Txartela 5 eta 11 urteko adin tarteko umei emango zaie, izan ere 5 urtetik beherakoek dagoeneko erabiltzen dute doako garraioa. Eta bestelako azpiegiturez erromatarrek Ponpaelo hartu dute berriro. HTaren aurkako desfile erromatarra egin dute larun batean Iruñean, azpiegituraren zentzugabekeria irudikatzeko parodi izan da. Salatu nahi dugu nola gaur egun hainbat motatako krisiak bizitzen ari ditugu momentu honetan, bai ekologikoa, soziala, ekonomikoa eta bar, nola azpiegitura mota honek jarraitzen duen jasotzen diru mordoa, ez? Une honetan zehazki, Nafarroan 71 milioi euro, estatuak Nafarrora bideratzen duen aurrekontuen 160 eta EAen 151, 385 milioi euro, bez? Eta bueno, salatu nahi dugu ez dela euro bakar bat bera ere bideratu behar azpiegitura honetara, hainbat txosten ekonomikok eta fiskalizatzailek erakusten dutelako azpiegitura honen errentagarritasun sozialik eza eta sortzen dituen bestelako hainbat kalte. Eta nola diru guzti hau uste dugun bideratu behar direla, behar duten beste hainbat sektoretara. Direla osasungintzako hainbat alor, hezkuntzako beste hainbat alor, gizarte zerbitzuetara, hainbat motatako pentsioetara, beste hainbat sektore preskarizatutara, kulturgintza, euskalgintza, sormena, zaintza arloa eta beste hainbat. Kultura arlora salto Aldundiaren ondare fotografikoa zabaltzeko Arabako artxiboak sortutako ataria 100.000 argazki digitalizatuta iritsi dira ostiral honetarako. Ekainean inauguratu zen eta bertan 10.000 argazkitatik izatetik 100.000 argazkira biltzera igaro da. Nerea Garziak erakutsiko digusako nago. Foto Araba, Arabako artxiboak Foru Aldundiaren argazki ondarea zabaltzeko ekimena da. Izan ere, etengabe hazten ari den proiektua da. Aurten, ekainean hain zuzen ere, inauguratu zen 10.000 argazkirekin. 6 hilabete igaro ondoren, bikoiztu eginda volumena eta doako kontsulta eta deskargatzeko argazki historiko gehien dituen Euskadiko webgunea bihurtu da. Atariak 195.000 kontsulta baino gehiago jaso ditu. Irudi kopurua azkeneko handitzearekin batera, Foto Arabak erakusketa virtual bat erantzi du. 1954an Deportibo Alabestaldea lehen maila igo zen garaikoa. Horrekin batera, espezialistek egindako 5 erakusketa tematiko argitaratu dituzte. Arabaren eta Arabako gizartearen eraldaketa aztertzen dutenak besteak beste. Seguir creciendo tiene una gran importancia. Significa que las colecciones fotográficas del archivo pueden consultarse públicamente de la forma más accesible posible, tanto para dar a conocer su gran valor a toda la ciudadanía como para garantizar su conservación futura. Datozen hilabeteetan proiektuak bere edukiak areagotuko ditu eta atarian sartuko dira Eusko Jaurlaritzena, Kultura eta Kirola Ministerioarena eta Europar Batasunarena. Eta bertsolaritzan bihar aurkeztuko dute bertsolari txapelketa nagusiko finala Nafarroa Arenan.
Eta kiroletan Euskal Herriko itzuliko antolatzaileek aurkeztuko dituzte lasterketaren 72. edizioko 6 etapak. Txirrindulariek Gasteiztik ekingo diote lasterketari apirilaren 3an eta 6 egun geroago Eibarren amaituko dute euren ibilbidea. Lehen etapak Arabako hiriburua eta Labastida lotuko ditu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Esti Markezen Banan-bana kantuarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Zure oraina izan nahi nuke eta ez gure iragana. Laztan dena Banan-bana. Desio gozez eraikitako bioso gara batea, besarkatu taskana zazu gauer dia iristea. Segi dezagun elkar maitatzen sekretuak isileak. Segi dezagun elkar maitatzen sekretuak isileak. Zubien muxuen zubi bilakatuz harremana. Itxatxirikan gelditu zaizkit lazan denak banan-bana. Zure oraina izan nahi nuke eta ez zure iragana. Lazan denak banan-bana. Zubien muxuen zubi bilakatuz harremana. Itxatxirikan gelditu zaizkit lazan denak banan-bana. Zure oraina izan nahi nuke eta ez zure iragana. Lazan denak banan-bana. Egitan, egiaz jasangarri izan daitekeen sistema batera iris gaitezke? Hombre, nik uste positiboak izan behar dugula, ez? Eta bai